bien documentado, escrito y presentado con pulcritud y delicadeza. Él me invitó a que estuviera hoy aquí como testimonio de esa larga historia, vida de las hermanas clarisas que hemos vivido ahí en Santa Clara. Bi zati ditu. Aurrekoa, lehendabizikoa da, zelan komentuaren sorrera, zelan lortu zen. Eta gero, buldaz, Vatikanotik, aldutako buldaz bitartez. Eta gero, kontatzen da, 16. Mendean, hor egon dian komunitateen, monja komunitateen bizitza. Hori da lehenengo zatia, eta 1600 artekoa da. Gero, bigarrena da dokumentuan, monjek zeuskaten dokumentuan, transkribaketa. Monjek, alde guztietako dokumentuak eta muta guztietakoak zeusken eta dauke, gaur egun oinatik, horien artian, larrukiak, Vatikanotik behalitako buldak, antxinako Elgoibarko eskirri bauen itxarmenak, kartak eta alakoak, eta oso aberatza. Hori zala eta liburuan batu dira 9 agiri. Erdizka ero gutxi gora bera latinez daure, batez beha Vatikanotik bidalitako buldak, eta bestiaek arderaz. Gero, liburua betetzen da, ero osotzen da, aurkibide batzuekin. Azaltzen den jentia, aurkibide antroponomikoa ero personan izenekoekin, eta gero beste bat, toponimikoa ero toki izenekoekin. Eta hor amaitzen da, liburuaren egitura. Eskerrik asko Elgoibarko herri. Elgoibartar guztioi eskerrak. Gurekin egon zeratelako, denbora guzian, 185 urte luzeetan gurekin.